Gabon, hemen nago Ostabere, zuzenean emititzen, beste olerki bat irakurtzeko prest. Eta gaur ebe atzera egingo dut, 13 urte pasatxo atzera, 2007ra, eta esan liteke poema honegaz hasi zala isilaldi poetiko baten ostien nire bigarren boladatxoa, poesialdia. Oso emonkorra izan ez zena, oso luzea bez. Eta honegaz hasi zen, eta hasi zen apur bet, hor behian, ikusiko duzuen deskribapenean olerki guztize, eta hor dago esteka bat nire webera, eta hor azaltzen da apur bet, gehiago nondik sortu zan, poema hau, eta beraz ez naiz luzatuko horregaz. Baina bai garrantzitsua da, nire literatura guztian esango dut garrantzitsua dena, ironia, ezta. Ezin da irakurri ironia begietatik, bistatik, galdu barik. Hor ikusten da Ostabere aurrekoan, hiritarturik, errezitatu nauen. Eta, bai, askotan, ez da, ibili naiz horren nire urizegaz dekoten, harreman gatazkatsu horren barruan, ni Bilbon sortua naiz, Begoñan. Aldi berean beti sentitu naiz mundakar, bizi izan naiz uri askoz erraldoiago baten, Buenos Airesen, gaur egun Bermeon bizi naiz. Eta, beti egon nahi hor, ez dakit nongoa naizen, eta uriko giruek alde batetik beti irakarri banabe be, ni izan nahi Bilboko alde zaharreko kumia be bai, hango kaletan, ibilia nahi, baina gero beti okin jot, beste, gatazka bat urizegaz, eta horien, izakeragaz. Eta neurrizekaz, giza neurrizekaz, eta beste barik, ekingotzat irakurtzeari, hori izango da onena, hemen, azalpenetan kateatu barik. Hau ere, garagardoan habe bihurtu da errituala, baina ordu hontan beti okiten dut zerbeza bat eskuen. Gura dut Euskal Hiria. Euskal Hiriarekin amets egin dut. Entzun nizun behin baserriaren aurrean. Neuk ere Euskal Hiria nahi dut. Euskal Hiria handia, hiri irekia. Euskal Hirian inork ez dizu izengabetasuna leporatzen. Grisa, nabarra, beste kolorerik ez, azal bakarra. Zutondorik behar ez, ilunaren beldurrik ez. Plastikozko mila izarrek gauaren egiten zaituzte jabe. Euskal Hirian, ohe bat, espaloi, zubipe, kale zulo bakoitzean. Maindire bat, kartoi, egunkari, hondakin bakoitzean. Euskal Hirian iraganik ez, nori axola zure etorkizunak. Marmarrik ez, kuskuseatzeko duzu telebista saioa. Amets egiten dut Euskal Hiri horrekin. Euskal izango bada, zaldia barrautza berakatsa izango baita nire irribarrea. Putek ere, euskaraz jango didate bakardadea, ahoa beteta hizkuntza unibertsalaz. Euskal Hirian ikasiko dut kale zarpail horiek saihesten, hiriaren beste soineko distiratsuan nire zoriona babesten. Euskal Hirian oinak ez dira inoiz nekatzen, desioak gurpilak ditu, hildendetan dira erotzen. Neuk ere amets egiten dut hiriko zuhaitzekin, neurrira arnasa eskaintzen, burdin hotzaz txoriak aldentzen, ziri erraldoin horretan, zirin txikiez babesten gaituzten adar distirekin. Euskal Hiriari bihotza irekiz, herriari diot itxi. 2007ko ekainaren 8an, antza, honek gezurrik esaten ez badu, behintzat orduan sortu nauen. Bai gogoratzen dute garetan, ikasturte gara, ez dakit. Zalantza izan dut, agian lehenagokoa da, batek daki. Baina, bueno, data hori dekot apuntatuta eta sinistu beharko dotzegu. Eta, bueno, hau izango da, ja, uste dut, laugarrena, badoa, bildumatxoa hasten, eta espero dut minututxo honekaz zertaz pentsatu, aukingo duzuela, eta datorren astera arte, espero dut, garagardoa lagun beti, musu handi bana. Gabon.